4.000 enpresa inguru daude Tolosaldean. Sare industrialari lotutakoak 140 dira. Hauetan, zientzia eta teknologia jarduerak daude. Erronka handiak datoz, etorkizuna begira, industria 4.0a, ekonomia zirkularra, energia, elektromugikortasuna, eta hortarako guk ezinbesteko ikusten dugu STEAM bai formakuntza eta baita ere STEAM lanpostuak beharko direla etorkizunean, pixkat erronka guzti hauei aurre egiteko, ez? Shut up and sit down. Zein da ordea Tolosaldeko gazteek zientzia eta teknologiarekiko duten jarrera? Neska edo mutil, baote da alderik. Nazioarteko edota Euskal Autonomia Erkidegoko emaitzen antzera, Tolosaldean ere neskek mutilek baino bokazio zientifiko-teknologiko baxuagoa erakutsi dute. Hau nabaria da euren interesetan. Neskek denetariko gaien inguruko interesa erakutsi dute. Gai sozialak eta medikuntza eta osasuna nabarmendu dituzte. Mutilek ordea, kirola, zientzia eta teknologia, edota informatika eta robotika hautatu dituzte. Generalen denboa liberdakatela guzea zait lagunak indageatzea, eta gero ikastolaz kanpo bai eskubalea eta dantza ite ditut, eta musikari bainarte ditet. Bai, nahi nola txikitatik kotxe gustatu izan zaizkiten eta hola, kotxen bide jokutan eta bastante jolasten. Korrita gustatzen duen atletismo nintzen naiz, eta aparte lagunekin egotea eta holako gauzako ja. Ni txikitatik hartzen dituen dendetatik edo tokitatik kartoia egurra, eta jartzen ditzen pentsatzen zein, ze eraiki, eta hortan pasatzen zuen atxaldek, eta batzutan baita egunak. Ikasgaiekiko duten jarreran ere ikusten da. Neskek hurren ez hurren, biologia, kimika, fisika, hizkuntza eta literatura eta matematika dute gustokoen. Mutilek, teknologia, informatika, biologia, fisika eta matematika dituzten bitartean. Beti gustatu izan zaiten asignatura teknologia izan da. Gauza teknologiko eta gustatzen zaizkitelako. Igual, lengua eta inglesa eta lako hizkuntzai buruzko ikasgaiak. Baina arte ikusieteenagatik behintzat teknologia ez da nesketan gehiena, neska gehiena ibiltzean gauza. Baina ni bai, neska naiz, baina ni bai ikusi zaitela teknologia ez dakit. Bai, berez ez da igual gauzik komunena, baina gure kasu mentza bastante eta bai, gusta zain nahi. Gure gelan bai dihoaztela asko teknologiko mundutik, baina gure gelatik aparte ezakit asko juteian. Euren zaletasun eta interesez gain, STEM langileen ezaugarriez dituzten aurre iritziek ere gazteen ibilbidean eragina dute. Langileak, jakintsuak eta argiak direla esan dute. Nik uste zientzia eta teknologien lan itun jendea dela, ambizioak jendea eta baita lan askitun jendea. Zientzia eta teknologien lan itun da, iruditu zait azkenen denetikan egon gala, baina bai berez normalen lehenengo etortzean gauzaneko langilea bai, neko azkarra beritzai daztutan. Hori dela eta, gazteetako askok ez dute bere burua halako jardueretan lan egiteko gai ikusten. Neskek, etorkizunean STEM ikasketak burutzeko gaitasun txikiagoa ikusten diote euren buruei. Aurre iritzi hauek eragin txikiagoa izan ohi dute euren inguruan zientzia edo teknologian aritzen den norbait duten gazteen artean. Nire anaiak teknologikotikan ikasi zuen, eta nire aita ere teknologiko nitu lan. Zientzia eta teknologian gertu jendea ez.
Zientzia eta teknologia jarduera ezagutzea eta horrekiko irudi baikorra izatea garrantzitsua da euren bokazioak pizteko. Tolosaldeko gazteek ezagutzen aldute eskualdeko lan jarduera. Gehiengoak ez dakiela erantzun du. Gainontzean, papergintza, industria eta piezak izan dira gehien errepikatu diren hitzak. Ez dakit. Bakit papergintza baiet, ze lehen hori ez iruran paper fabrika bat zion, nahiko famatua taula, oan jaztao, eta bestek ez dakit zetortzen. Tolosaldeko industriak zer iradokitzen dien galdetuta, erantzun nagusia ere ez dakit izan da. Gainerakoan, kutsadura eta lanpostuak hitzak nabarmendu dira. Bueno, industria esan dakon bai tortzezkin lanpostuk azkenen, ze bakit jende asko korritu lanan, baina, kutsadura eta ere bai, baina azkenen beti konpontzen saiatzen goza, baina bai, kutsadurare horren gozatzen. Horri lotuta, zientzia eta teknologia asmakuntzek onura bezain beste kalte ekartzen dutela erantzun du 150%. Tolosaldeko industrian lan egin nahi ote duten galdetzean, ez dakit erantzun du erdiak. Gainontzean, neskei eta mutilei poztasuna eta gertutasuna iradokitzen badie ere, mutilek prestutasun handiagoa erakutsi dute eskualdean lan egiteko. Azkenik, STEM lanbideetan emakumeek eta gizonek baldintza berdinak dituzten galdetzean, neskek mutilek baino argiago erantzun dute ezetz. Dena dela, Tolosaldeko industrian genero desberdintasun txikiagoa dagoela uste dute. Nik entzun detenagatik gizona eta emakumeen artean ez dago berdintasun hori, baino egia esan ez dakit. Lan egiteko orduan emakume eta gizonezkoen arteko desberdintasunak kezkatzeatez azken finen nik urte batzuk barru lan egin behar eta modun bate bestean nahi afektatzut.